Bueno, Juan eleberrian bi historia ezberdinak agertzen dira. Bat gaur egungo historia bat, bi protagonista nagusi daude eta gure zonaldean kokatzen da batez ere Onjardin. Eta gero bigarren historia orain dela 200 urteko historia bada, 1813. Urtekoa, gure zonaldean ere gertatzen da, baina gehiago kokatzen da Bortzirin. Vale. Batez ere Etxalarren, Lesakan eta Beran. Bueno, kontatzen dudana batez ere da, bueno, atal historikoan kontatzen dudana da batez ere independentzia gerraren episodio batzuk hemen gertatu zirenak, bai. Hemendikan pasatu ziren tropa pila, hasieran frantsesak eta gero tropa aliatuak eta Wellington buruzagi nagusia zen, tropa hoien buruzagi nagusia Lesakan kokatu zuen bere tropa guztiak garai hartan. Ordun, gure zonaldean aztarna batzuk geratzen dira, monumentu batzuk, bataia batzuen oroimenak, eta hortik hasi zen pixkot hildoa, ez? Nik monumentu horiek ikusiz eta pixkot kuriosidadea, zer gertatu zen hemen, ez? Eta hortikan pixkot arira tiratzen, pues bueno, historia hau atera zen. A ber, oso pozik sentitzen naiz, nik arrakasta lortu dudala uste dut, segun zuretzat zer den edo bakoitzarentzat zer den arrakasta, ez? Nire lehenengo arrakasta izan da liburua ateratzea, hasieran kostatu zitzaidan pixko bat, ez? Idaztetik publikora ateratzera, ez? Nik idazten dudanean bakarrik nago, nik gustora nengoen nire lanarekin, baina ateratzen duzunean badakizu, bueno, pues besteek irakurriko dutela eta bueno, hori nire lehenengo arrakasta izan da. Eta hori egin ondoren, pues egia esan, irakurri dutenek erraten didate oso gustora irakurri dutela, engantzatzen direla, eta bueno, egia esan, jasotzen ari naizen feedback oso positiboa izaten ari da, orduan pozik nago, bai. Imaginatu bai, txikitatik, ni irakurle zale amorratua naiz, asko irakurtzen dut txikitatik, eta beti denik pentsatu du liburu bat idatzi behar nula, bai? Baina bueno, bizitza posolakoa da, aurrera doa, gauza asko egin behar ditugu, lan egin behar dugu, familia zaindu eta momentua iritsi zait, pues ja nahiko helduan izenean, ez? Baina buruan izan dut beti denik. Argitaratzea oso erreza da. Gaur egun dauden tresnekin lehen baino asko errezagoa da. Momentu zaiena da, atal zaiena da, idaztea, eta saiatzea ongi idazten ere, ez? Hori da zaiena. Gero, gaur egungo tresnekin, gero eta errazagoa, tresna online badaude aukera pila, nik aukeratu dut Amazon, Amazonek asko laguntzen digu idazle berrioi, bai? Baina, bueno, badaude beste aukera batzuk, eh? Orduan, kaleratzea, argitaratzea, ez da bat ere zaia, ez? Nik animatzen dut, baldin badago jendea pentsatzen pozu gal, badut zerbait idatzita eta oso erreza da, bai. Bai, ni hemengoa naiz, nire familia amaren partetik Bortzirikoa da, niretzat Bidasoaldea eta Bortziri iaia eskualde berea da, osea, badakit hemen bereizten dugula, baina bueno, ni familiagatik niretzat beti da, ez? Beti harreman estua izan dut Bortziriarekin, eta, bueno, egia da, historia topatu dudala, lehen aipatu dudan bezala, ez? Baina pospozik nago, bai, eta nik uste dut ere, zonaldeko jendearentzat, bueno, hori da, askotan irakurtzen dute edo erakargarria egiten zaie, hemen kokatuta dagoelako, ez? Orduan, bueno, pues bai, bai, oso pozik nago, bai. Bai, onartu behar dut, hori dela, gutxien gustatzen zaidana. Ni erosoago sentitzen naiz, imaginazioarekin bakarrik, ez? Horrekin jolasten, ez? Eta kasu honetan, atal historikoan, gaur egungo atalean arazori gabe, baina atal historikoa, bueno, ongi egin nahi nun, eta orduan, bueno, pues denbora asko sartu dut, eta asko bilatu dut, kontatzen dudana, pues, egia izateko, ez? Egia da, kasu batzutan erreza izan dela, baina beste batzutan ezain erreza, ba, hemen gertatu dana ez dagoelako oso zabalduta, ez? Badaude dokumentuak, baina ez daude gehiegi. Orduan, bueno, bai, kostatu zait, baina pollita izan da ere, bai, gauza batzuk deskubritzea, bai, nik ere gauza pila deskubritu ditut. Nire kasuan denbora asko eskaini diot, denboraren zehar, hau da, ez bost urte, hau naiz eleberri idazten, eta idazten hasi baino lehen, igual bi urte pentsatzen pixko bat, orduan osotara zazpi urte. Nik badut beste lanbide bat, eta orduan niretzat idaztea da disfrutatzea. Orduan ez nun prisik, hartu dut lasai, baina
egunero egunero zerbait egiten nuen, edo idaztea, edo bilatzea informazioa, edo gehien kostatu zaidana zuzentzea. Novela idatzen doren urte asko pasatu ditut novela zuzentzen, hori da gehien kostatzen dana, edo gutxienez niri gehien kostatu zaidana. Normala da galdetzea, denok galdetzen didazue, baina ezin dut erantzun, erantzuten badut, gehiegi kontatzen dut. Eta egia esan, ulertzeko titulua novela bukatu behar da. Orduan, badu zentzua, badu harremana atal historikoarekin, hori bai erran dezaket, bai, erran dut ere inglesak etorri zirela, Wellington hemen egon zela, orduan horrekin lotura du, baina gehiago ezin dut kontatu. Bueno, gerra niretzat, ni irakurle amorratua naiz, lehen aipatu duan bezala, eta asko gustatzen zaizkit gerraren inguruko liburuak, bai? Orduan, nire ustez orain modan dago literatura poliziaka, bai? Eta, bueno, literatura hori egiten dutenek erraten dute oso interesgarria da, balio dulako gizakion alde ilunak eta hori ateratzeko, bai? Nik uste dut gerrak balio dula gauza bera egiteko, bai? Gerra garaian nik ez dut ezagutu eta espero dut ez ezagutzea, baina asko irakurri dut gaiaren inguruan, eta nik uste dut gerra garaian ateratzen dela gure atalik txarrenak, baita gure atalik onenak. Orduan, niri gustatzen zaidan ez irakurle bezala, pues idazle bezala ere horregatik erabili dut, ez, gerra. Eta aldi berean, bueno, hemen gertatu zenez, pues bueno, bi gauzak txertatu ditut, ez? Osea, hemen gertatu den zerbait hori kontatzeko. Eta gero, amodioa, bueno, niri asko gustatzen zait irakurtzea olako liburuak, amodioa dauden liburuak. Nik uste dut gure egunereko bizitzan beti hor dagoela, oso atal importantea da denontzat, eta pues, nire novelan ere agertu gertzen, ez? Orduan, bueno, pues, asko disfrutatu dut ere amodiozko historiarekin, asko gustatzen zait, bai. Bueno, lehen aipatu dudan bezala, beti pentsatu dut novela bat idaztea, hasi naiz, eta baina ez dut gelditu nahi, ez? Orduan jarraituko dut idazten. Baditut bizpairu novela buruan, eta batzuk hasita. Baina oraindikan ez dut erabaki zein novelak hartuko duen indar gehiago, ez? Baina historiak ditut bai. Batzuk historikoak ere bai, hemen kokatuta, beste batzuk gaur egungoak. Nik espero dut hilabete gutxitan ja hastea bigarrenarekin.